aurreko elkarrizketan izan dugun ildo berdintxoa jarraituko dugu, gure gaurko elkarrizketa nagusian izan ere, azken garaietan, egunkarietan oso albiste jorratua izan da, Kukuilagako bikote horren kasua, bere garaian kreditu bat eskatu egin zuten, kreditu horri aurre ezin egin, eta orain desjabatza prozesu batetan daude sartuta, N sindikatuak parte aktiboa hartu du prozesu guzti honen barnean, eta bertan daukat, bere bozeramalde den Ainhoa Iturbe, Gabon, eta ongi etorri Hamaika Telebistara. Gabon, eskerrik asko. Bada, jorratu egiten dituzke, jadanik arazoa ezagutzen dugu apur bat bada ere, ez dakit, nolabait gertaeren sustraiak, gertaeren jatorriak ezagutu nahiko genituzke, nola heltzen gara egoera hontara, ez dakit sintesi laburtxo bat egin alko zenukean. Bueno, sintesi labur batean, baina harin hau, esan gureko neke heldu garela egoera honetara, azkenien gaur egun ezarrita dauen sistema ekonomikoa, sozioekonomiko eta sistema judizialak edo juridikoak bebai, albidetu egiten duela olako egoeretara heltzie. Azkenien, ezarrita dauen sistema horrek, ez dugu egiten guztion alde, edo ez deuz gure guztion eskubideek bermatzen egiten duena da, gitxi batzun alde, eta kasu honetan negozio ilunen alde, eta usura kasu argi baten alde orduen, hori guztize gureko nahika aipatu, heldu garen honetara sistemia holandalako. Orduen, zegan ehazten da prozesu guzti hau? Die baserritar batzuk oso nagusizek, basarri mundue dauen moduen dau, zoritzarra zerrentak ez diez oso handizek, eta jubilazioan dino eskasa da. Orduen, eurek diru bat behar bien baserriko teiatua konpontzeko. Joan ziren bankuetzera diru eskatzera, eta bankuetxiek, beste kasu batzutan igual, joan bazien plan bat eskatzera edo, bezeroen gobiesen, ez da? Baina kasu honetan ez hau zien ez nagusia ziera, eta orduan ez dut ziera ematen prestamo bat. Orduan joan ziren finantziera pribatu batetara, horrek kreditu harineko leku batetara. Eta hor, prestamo bat eskatu ben, eta lehenengo prestamo bat eskatu bien 54.000 eurokoa. Prozesu guztia baz izan 2005, ja, espaldikoa da. Eskatu bien 54.000 euroko prestamo bat, eta horre interesak ziren oso altuak ja, 129koak, jor ikusten dugu dauela, gehiagikeri bat, argi bat, ez da. Eurek gogaratzen da biena da, notario horrean egiten zuten sinaketa hau prestamo hipotekario horrena, eta gero joaten zira bankuetxera prestamistarekin prestamoa kobratzera, diru hartzera, eta prestamista gelditzen zen diruaren zati handi batekin, gero ematen zion beste diru zati bat beraiekin joaten zen komisionista bateri, eta beraiei zati txiki bat ematen diru horrena. Orduan, beraiek holandalata, aurrera jarraitu. Orduan hor ja, egon zan hasierako desjabetze agindu bat, ze beraiek ezin izan zuten, argia danez aurrein prestamorrei 6 hilabete pasatu zirenien, eta hor egon zan, lehenengo desjabetza agindua. Hauek hasi ziren ja, baserritzarak hasi ziren ja, abokatu batekin mugitzen, eta kontatu zutenean zelan izan zen bankuko guzti hori, abokatuak denuntzia bat ipini ban, denuntziatu egin ban prestamistia. Orduen desjabetze prozesu hori gelditu egin zen momentuaretan. Gero aurrera jarraitu ban, eurek beste prestamo bat eskatu bien, ze, klaro, ondinoz bien euki dirurik teiatu konpontzeko. Ego maile berdinarekin, edo? Berdinarekin. Eta, prestamo ondino handizago izan zen, eta interesak izan ziren, ja, 130koak kasu horretan, beste 6 hilabeteko ordainketarako. Eta, berdina gertatzen zen, euren notario aurrean firmatzen zituzten papelak, eta ipini zuten abal moduen bere propiedade guztiak. Karo, daukate baserri bat, eta lurrak inguruan, eta orduan abal moduen ipini zuten guztia. Beraiek esaten dute, beraiek ez ziela konstiente, ez ekitela zer egiten zuten, ia dosan hausia direla, eta, ez jakinak olako gaietan, gehiena garen moduan, ez, baina, eurek jakintzo die beste gai batzutan, baina horretan ez jakinak. Orduan, sinatu biezen hor gauza batzuk, ez dakitenak ondo bezer sinatu zuten, eta hori izan zan bat, ez, beraien bizitza guztia, baserria eta lurrak eta dana ipintzea hor. Eta, hori jarraitu ban aurrera, eta, beste prestamu bat eskatu behar izan bien,
Eta azken prestamu hau da, 25.000 euro eta 900 eurokoa. Hau izan zen, 3 hilabetera ja prestamua, eta 3 hilabete pasatzen zirenean interesak hor ziren 129koak 3 hilabete horretik aurrera. Eta, bueno, ezin izan da bienin aurre egin, prestamistak ja epaitegira eraman dauz, eta ja, eman da desjabetze agindu, eta epaileak agindu hori eman ban pasadan irailaren 27. Printzipioz beraz, sinatutakoak katea suposatzen du bikote honentzat, eta ez dakit zenbaitetan legeak, injustiziak bideratzen ditu, legeak azken finean ez baitauka sentimendurik. Ez dakit, zirrikitu legalen bat dagoen kasu guzti honetan eskua sartzare begira, uste dut hortan ari zaretela lanean N sindikatutik, ez dakit, zerbait aurkitzeko esperantzarik badago? Hori da, hor gabiz, abokatu edabil ikertzen, prozedura guzti horretan, ez? Eurek joaten zirenien banku etxera berarekin eta prestamoa gelditzen zanean, dirua gelditzen zanean besten eskuetan, hor, eta gainera salaketa horrek badauz auzitegietan, prestamistarekiko salaketa horrek, hortik aber, sozelan atzera botaleiken, desjabetze auzia. Ez da erreza, klaro, zoritzaz lehen esan dugu moduen guztia legala da. Legala da, ez da legezkoa eta ez da bidezkoa, oso injustua da, ez da? Baina, notario horrean eginda dau dana, eta epeak eta guzti hori beteta dauz, orduen nahiko zaila izango da, baina, saiatuko gara era legaletan ere bilatzen, era buelta emateko. Egun printzipioz, desjabetza prozesu hori gelditzeko, zein da bikoteak ingresatu beharko lukeen diru kopurua, ez dakit inekiteriko dagoen? Zehatz-mehatz abokatua dabile gai horrekin eta ezin duzut esan zehatz-mehatz zenbat izango litzeken, badinotzut izan da holako hainbeste urtetako prozedura bat, eta dauze, hainbeste papeletan dio, aztertzen ari dire, eta, ez dakigu zehatz-mehatz. Dana dela eurek prest dauz ordaintzeko, sindikatutik ere, egin dugu bitartekaritza ipini gara prestamista honen abokatuarekin harremanetan, eta, baserritarrak esaten dabe, eurek ordaintzeko prest dauzela esaten dabena sordotziela, naiz eta badakigu ez dala izango justue, baina, prest dauzela ordaintzeko eta auzia hor gelditzeko. Hori galdetu behar nizuen, azken finean bere prestamista honen, mailo honen abokatuarekin, nolabait hitzarmenetan zaudete edo hizketan ari zarete, negoziak eta tarterik badago auzi guzti honetan? Saiatu gara berariken egoten, saiatu ginen desjabetze eguna baino lehen, baina bere jarrera oso itxia da. Beraik esaten dute, beraiena dela baserria eta lurrak beraiena dela ja, eta ez daukatela esan negoziatzerik. Baina, espero dugu, alde batetik, zelan gizartea asko mugituen honen inguruan, baita Berangoko udaletxea, eta gero, eskatu dugu bai publikoki ikerketa bat egitearena, eta, gauza guzti horrekin, ia lortzen dugun negoziatzera jesartzea. Lorpen batzuk janik lortu dituzue, erredundantzia markatu. Ez dakit, printzipioz aipatu genuen nola desjabetza iragan ostiralean, izan behar zen, oker espanaiz, herri atxikimendu batek prozesua gelditzea lortu zuen eta 15 egun atzeratzea baliatu, ez dakit, hori lorpen bezala gutxienik apuntatu beharko dugu, ez? Bai, eta aprobezatu nahi dut hau uni bai eskerrak emoteko, hasieratik, klaratu gendunetik gaize, bai Berangoko elkarte asko, elkarte kulturalak, hango mugimendu sozialak, talde politikoak bai, bereziki bildu eta horren ingurukoak, eta baita Berangoko alkatesa eta hango zinegotzizek bai, hasieratik egon dire, babesten baserritar hauek, egoeri esalatzen, eta egun aretan, bai, han goizetik egon zen hainbeste jende, Berango inguruko jentie, hori mugimendu sozialetakoa eta hango jentie, eta elkartasun hori benetan eskertzekoa da,
eskertzen dugu sindikatutik eta eskertzen da Kukuiagagoiko baserritik bebai, eta zentzu baten, eta, bueno, gelitu bada desjabetzi momentuz horregaitik izan da. Elkartasun horregaitik eta mugimendu guzti horren gaitik. Eremu askotatik etorri dira atxikimendu horiek, okerespa naiz, nazioarteko komunidadeak ere nolabaiteko atxikimendu saiakera batzuk egin ditu, ez? Bueno, esaten badozu hori igual izango da MPako Brasildarren gaitik bai, bueno, hori izan da kasualidade bat. Eurek hemen egon dire, henek antolatzen deusen bidaietariko bat, egiten dugu zen lan interkanbizioak eta hemen egon dire, baina, bueno, era bat egiten dabe olako borrokekin eta egon ziren beraie bai, goiz osoan eta bai. Eta printzipioz ez dakit, auzi guzti honetatik atera dezakegun ondoriorik, ez dakit, negatiboena segurazki da, instituzioek ez daukatela inolako esku hartzerik auzi honetan, eta legeak baimendu egin duela prozesu guzti hau, eta oraindik ere legeak printzipioz lehen aipaturiko injustizia guzti hauek bermatu egiten dituela, ez? Zerbait txarto dagoenaren adierazle dugu hau edo? Bai, zoritzarrez niretzen dut, lehen aipatu dugu bai, ez da, sistema sozioekonomikoa eta juridikoa oso injustua dela, azkenien gitxi batzun mesedetarako inda dauela eta gitxi horrek dizela dirua manejatzen da bienak, argi dau, dirua manejatzen da bienak eta gero olako negozio iunak manejatzen da bienaren esku. Ze, legala izango da prestamo bat ematea eta eskatzea 29% interesa, baina hori da azkenean bere bizitza guztia lanean egon da pertsona bateri lapurtzea, ez? Nik pentsatzen dut azkenean, eta gero, olako prozedurak ematea azkenean zuk ezin dozulako ordaindu prestamo bat bideratzea zure jabetza guztia, zure bizitza guztia hor galtzea, pentsatzen dut, legeak momentu honetan oso ankerra direla zentzu horretan, ez? Eta, aldatu beharreko zerbait dela. Bukatu horretik, sindikatuaren inguruko hausnarketatxo bat ere eskatu nahiko nizuke, hene sindikatuak printzipioz nekazaritza alorreko eremu horiek landu egiten ditu, ikasturte berria, lanurte berria jadanik hasi eginda, zeintzuk izango dira lanurte berri ontarako erronkak edo ondondik norako nagusiak? Bueno, sindikatutik lantzen gabizena buru belarri gehizen bat da nekazaritza eredu zehatz bat berriro bizirik jarri behar dela. Nekazaritza eredu zehatz hori izango litzake nekazaritza sostengarria, lurrari loturiko nekazaritza bat, azkenean duina dana bai baserritarrentzat eta bai gizartearentzat, ze gaur egun hemen jaten den elikadura kutsakorra edo nahiko kaltegarria da zentzu askotan, osasunarekiko eta gero sozialki ere. Azkenean hemen jaten dugunaren elikaduraren 5% hemen ekoizten da eta beste 85 hartzen da munduko beste leku batzutatik oso urrunetik eta baldintzatzen dugu horrek hango pertsonak oso lan prekarioak eukitzea. Orduan, oso labur esan da, lantzen ari garena da elikadura buru jabetza, printzipioa, erabateko aldaketa bada gizartean, eta horren inguruen, elikadura buru jabetzaren inguruen, aldaketa politikoak eta sozialak ematea. Analisi sakonagoa merezi du, aipaturiko puntu horietako bakoitzak edo zen kasutan beste batetarako utzi beharko dugu, bertan bukatu behar baitaukagu elkarrizketatxoa Ainhoa Iturbe, eneko bozeramale, eskerrik asko gurean izateagatik eta Kukuiagako arazo hau horren argi esplikatu izanagatik hurrengora arte. Eskerrik asko zuri.